Bideo honetan zatikiak lantzen hasiko gara. Ikus ezagun zertarako erabiltzen diren zatikiak. Karratu hau hartuko dugu eta 9 zati berdinetan zatituko dugu. Eta 9 zati horietatik 4 gorriz margostuko ditugu. 4 zati horiek matematikoki 4/9 zatikiaren bidez adierazten dira. 9 honek adierazten du unitatea edo kasu honetan karratua 9 zati berdinetan banatu dugula, eta 4 horrek esan nahi du 9 zati horietatik 4 margostu ditugula kasu honetan. Ikus dezagun beste adibide bat. Kasu honetan unitatea 8 zatitan banatu dugu, eta 8 zati horietatik 3 urdinez margostu ditugu. Horregaitik, zati urdina 3/8 zatikiaren bidez adierazten da. Zatikiaren beko zatiari edo zenbakiari izendatzailea esaten zaio, eta goiko zenbakiari zenbakitzailea. Ikus dezagun nola sailkatzen diren zatikiak. 6 arrautzetarako kutsatxo bat daukagu, eta 6 hutsunetatik 3 daude okupatuta. Hau da, kutsaren 3/6 edo erdia dago beteta. Eta ikusten dozuenez, kutsa bat baino gutxiago bete dugu. Bat baino gutxiago balio duten zatikiei zatiki propioa esaten zaie. Beste adibide honetan, 6 hutsunetatik 6tan ipini ditugu arrautzak. Eta hori 6/6 zatikiaren bidez adierazten da. Eta 6/6 unitatea adierazten du, kutsa osoa. Bat balio duten zatikiei unitatea esaten zaie. Adibide honetan 9 arrautza ditugu, eta hori zatikieran honela adierazten da, 9/6. Adibide honetan kutsa bat baino gehiago erabili dugu, hau da, zatiki horrek bat baino gehiago balio du, eta zatiki inpropioa esaten zaio. Zatikiak zenbaki hamartarren bitartez ere adierazi daitezke. Horretarako, zenbakitzailea izendatzailearekin zatitu beharko dugu. Lehen ikusi dugun bezala, irudi hau matematikoki 3/6 zatikiaren bidez adieraziko genuke, aurrerago ikusiko dugu 3/6 erdia dela, eta zatiki bidez adierazi beharrean, zenbaki hamartarren bidez ere adierazi dezakegu hemengo irudi hau. Nola? Kasu honetan egin beharko genuke 3 zati 6, eta hori da 0,5. Hau da, unitatearen erdia edo kutsaren erdia. Beste egoera honen adierazpen matematikoa 6/6 izango da. Eta 6 zati 6 egin ezkero, zatiketak bat emango luke. Hau da, unitatea, kutsa oso bat. Eta azkenengo adibide honen adierazpen matematikoa 9/6 izango da. Edo bere adierazpen hamartarra izango litzateke 9 zati 6 1,5. Hau da, kutsa bat eta erdi. Onduratu zaitezte beraz, zatiki bat baino txikiago izateko, edo zatikia propioa izateko, zenbakitzailea izendatzailea baino txikiagoa izan behar dela. Zatiketa hau bat baino txikiagoa izatea nahi dugulako. Noiz izango da zatikia bat edo unitatea? Zatiketa honek bat balio duenean, eta hori gertatuko da bai zenbakitzailea eta bai izendatzailea balio bera dutenean. Noiz izango da azkenik zatiki bat baino handiagoa edo inpropioa? Zatiketa hau bat baino handiagoa denean. Hau da, zenbakitzailea izendatzailea baino handiagoa denean. Irudi honetan zirkulu bat daukagu, zirkulua 2 zati berdinetan banatu dugu, eta horietako bat koloreztatu egin dugu. Koloreztatutako zatia bat biren izango da. Beste irudi honetan zirkulu bat daukagu, 4 zati berdinetan
zatitu duguna, eta lau zati horietatik bi koloreztatu ditugu. Beraz, koloreztatutako zatia bi laurden izango da. Konturatzen bazarete, zirkuluak berdinak dira, eta koloreztatutako zatia berdina da. Beraz, bat biren eta bi laurden zatiki baliokideak direla esaten da. Eta zenbakizko balio bera dute. Bat zati bi egiten badut 0,5 daukagu, eta bi zati lau egiten baldin badugu ere bai 0,5 izango dugu. Zatiki honen zenbakitzailea eta izendatzailea bi gaitik biderkatzen baditugu, bat bider bi, bi bider bi, lau, zatiki baliokide bat lortuko dugu. Bai zenbakitzailea eta bai izendatzailea bider hiru egingo bagenitu, zer lortuko genuke? Hiru zeiren zatiki baliokidea. Konturatzen bazarete, hiru zati sei egiten baldin badugu, kasu honetan ere bai 0,5 izango dugu. Hau da, zatikiaren balioa ez da aldatu. Zatiki baliokideak lortzeko metodo honi anplifikazioa esaten zaio. Har dezagun orain 12/30 zatikia. Bere adierazpen hamartarra, 12 zati 30, 0,4 da. Konturatzen bazarete, bai 12 eta bai 30, bi gaitik zatitu ditzakegu. 12 zati bi 6 izango da, eta 30 zati bi 15. Eta zatiki barri honen adierazpen hamartarra, 6 zati 15, 0,4 da ere bai. Hau da, zatikiaren balioa ez da aldatu, bai zenbakitzailea eta bai izendatzailea bi gaitik zatitzerakoan. Orduan, zatiki baliokide bat lortu dugu. Konturatzen bazarete, 6 eta 15 hiru gaitik zatitu ditzaket. Eta hori egin ezkero, bi bosten zatikia lortuko dugu. Eta zatiki hau ere bai baliokidea da, bi zati bost 0,4 ematen duelako. Zatiki baliokideak lortzeko metodo honi simplifikazioa esaten zaio. Hau da, zatikiaren izendatzailea eta zenbakitzailea zenbaki berdinarekin zatitzea. Konturatzen bazarete hemen akats bat dago, ze anplifikazioa da zatikiaren bai izendatzailea eta bai zenbakitzailea zenbaki berdinarekin biderkatzen dugunean. Hori konpondu egin behar da. Orain bai zuzena da. Lortu ditugu orduan hemen bi zatiki baliokide. Zatiki hau simplifikatu daiteke gehiago? Ez. Zatiki bat gehiago simplifikatu ezin denean, zatikia laburtezina dela esaten da. Ikus dezagun orain gauzatxo bat. Bi zatiki baliokideak direnean, begiratu zer gertatzen den. Gaien arteko biderkadura gurutzatuak berdinak direla. Bat bider lau, lau da, eta bi bider bi ere, lau da. Hau da, bi zatiki baliokideak direnean, gaien arteko biderkadura gurutzatuak berdinak dira. Ikus dezagun beste adibide bat. 12/30 zatikia simplifikatzen badin badugu, 12 zati 6 eta 30 zati 6 egiten badugu, bi bosten zatiki baliokidea lortuko dugu. Eta zatikiak baliokidea direnez, hauxe beteko da. 12 bider bost 60, eta 30 bider bi ere 60 da. Hemen ere gaien arteko biderkadura gurutzatuak berdinak dira. Bideo honen bekaldean, deskribapenean, link batzuk ipini dizkizuet. Bertan, bideoan ikusitakoa finkatzeko ariketa batzuk ikusiko dozuez. Animatut nahi zaituet, horrek egitera. Gero arte!